Erñat eta Makoki Faktoriak ekoiztutako podcasta. Marruma kulturala. Kaixo eta ongietorriak Marruma Kulturalen podcast berri batetara. Kaixo eta ongietorriak podcastaren bestaldean zaudetenak, eta baita onera gaurko akustikora gerturatu zaretenak. Ikasturte berriari ekingo diogu, eta aldez aurretik esan nahi nuke, azkenean, hilabete batzuen lanaren ondoren, azkenean ikusgai duzuela gure webgunea, marruma.eus edo marrumakulturalak.eus webgunea daukazue ikusgai, eta bertan ikusi ahal izango duzue nola den gure taberna, nola den gure elkartea, eta baita gure Marruma Kulturalak ekimenak. Podcast guztiak dauzkazue ikusgai hor, entzungai ere bai, gure sare sozialak, berdaz, hemendikan aurrera ez dugu esan beharko entzun Spotify, iVooxen, YouTube, jazta, marrumakulturalak.eus. Eta gaur, ikasturte berriari hasiera emateko, gonbidatu berezi bat dugu, eta alde zarretik esan nahi dizuet, mugikorrak isildu favorez ez grabaturik geratzeko hemen, baina atera ditzazkezu argazkiak, atera ditzazkezu bideoak, saretara igo, eta Keu Agirretxea etiketatzeaz gain, etiketatu gu ere bai, mesedez. Behar dugula publizitate hori. Beraz esan dakoa, gaur Keu Agirretxea dugu, eta mesedez txalo bero bat eskatuko dizuet, gaurko gonbidatu entzako. Bueno, placer bat amenoti, Argiak, itzaltzen dituztenen, imaginatzen ditu izarrak eta planetak. Argiak, itzaltzen dituztenen, imaginatzen ditu izarrak eta planetak. Begirada guztiaren usaina eta igurtziak, azken boltzan sartutako izaretan, paperezko abioiak armiarmek pilotatutako amarahunetan, marrubizko lastana loak hartu audetik ukitu nahi zaitu danean. Urik ez duten edalontzi urdinetan itxasua imaginatzen ditu. Argiak itzaltzen dituztenean, imaginatzen ditut izarrak eta planetak. Argiak itzaltzen dituztenean, imaginatzen ditut izarrak eta planetak. Begirada guztiaren usaina eta igurtziak, azken poltzan sartutako izaretan, paperezko abioiak armiarmek pilotatutako amarahunetan, marrubizko lastana loak hartu auretik ukitu nahi zaitu danean. Urik ez duten edalontzi urdinetan itxasoak imaginatzen ditu belar zaporeko latua. Izurtzen duzun malko bakoitzean, musu eman nahi dizudanean, izarretan planetetan imaginatzen ditu marrubizko lastana loak hartu auretik ukitu nahi zaitu danean. Urik ez
ez duten edalontzi urdinetan itxasua imaginatzen ditu. Kaixo keu, Haupa, ongi etorri, eskerrik asko. zemuz, Oso ondo. pixka destarria larrituta esan diatu leno. Bueno, baina bizkat, xebez. Atzo eskoriatzen egon ginen, da pentsa baino egueldi... Freskoa. Bai. Bueno, beti gustatzen zaigu astapenetatik astea, eta jakin nahi nuke zer dela, eta hasi zinen musikan, zer erakarri zintuen. Bueno, musikan gure etxin beti onda nik gogundakaten gauzak, ni txikixen itxanin, beti ukirou musiki martxan, ez da, etxin. Inok ez ban joten instrumentu bat, baina, bueno, nire amak boleruk, musika mexikarra, nire aita zan apasionau bat operak eta entzutean. Eta nirean nahi bisak, nausixau batakat, arek rock. Orduan, beti guan musiki etxin, ez? Ni gogoratzen naz, kalandi, handik etxetik nik 4 urte eukiko neban, jungianin bestetxea, hori de, 70, bueno, 80 garren urtin, ikitxu gara bera, nire behatzen den 80, gure etxeko egon gelan, ja gure aitak eukan, honek bafle handixak, lau, osea, ja Dolby Surround gure etxin ja egon zan, asma baino harinago aixe, ez? Bai, zan, bueno, gure etxin beti eukira utxoko berezi bat musikik, eta holan musikiaz kontaktu hori izan zen. Gero ja instrumentuaz, gero ja berandu hau. Esan nola sartu zinen ze instrumenturekin, ni gitarra itzela esango nuke, baina... Bai, gitarri izan zen, kuadreiako batzuk junginan lagun baten ganbara, eta ez da, derrepentin sekulez neuan ikusitzen gitarra bat, osea, holan metro batea. Eta agertu zen gitarra klasika, gitarra espainola bat, Lauburu, Peatini, Sabino Arana, gitarra klasiko bat, ez nahen beste familik eukira bena, ez? Euskal gitarra espainola. Ez danok ezautzen dugu hori instrumentu, eta aixebez, agertu zan hor, irusoka eukan balbaltzak, eta ez da, hartu ban eta benetan, klasiko bat emoten da, bai, hause joan. Eta, paralizata gelditzu ginen. Ostra, zagen duen, Amora primera vista. Bai. Eta ixe bez, etxia junetxean, bostia, alucinata. Eta nire anai batek, erdikuk, Fredik, erosi ban gitarra bat, eta bisok hasi ginen juten mutil batean ondarrun klasik emote ban. Baina, klaro, guk etxin entzuten genuen rock gogorra, eta, klaro, berta juten ginen, eta usten dut zatitxua joneikela zer erakutzizkun, esan, Claro. Ni horri deitzen diot kanpamendutako musika. Eta, klaro, orduan juten ginen klase batzuk hartzea gitarrakuk, eta hau, eta, ostra, ez, etxen gazkun, bizkate, gero etxea juten ginen, eta, dana musika rockeru entzuten genuen. Orduan, hile batzuk egin genuen, eta ni ja erosineban gitarra, mentxe Donostin erosineban, gitarra elektriko bat erosineban, eta hori... Garren urte, hori izango zen, hori jaukiko neban 14 urte neukan, erosi neban lehenengo gitarri. Eta ja hasi nintzen, autodidakta, lehena holan zan. Ez egon youtuberik, ez egon tutorialik. Ez egon olako roioik, eta holan hasi nintzen.
autodidakta, pilo bat ordu sartzen, eta herriko talde bat osatu, kuadria gukin, eta ikasten sobre la marcha, osea, alzan morun. Nola izena zuen? Ilobi, talde. Ez dago ezer, orain gaur egun topatu daitekena? Bai, gero ere bai, aukidezu karrera bat, etxaiak bezalako talde baten, eta uek, eta bjord, ez dakit nola esaten dan, zu nola esatezu? Fior, bale. Oso, ez nuen ezagutzen taldea, eta bueno, bai, astapen horietan izan zenuela rock edo musika astunagoan parte hartzen zenuela, eta gero bapatean esan zenuela, bueno, bapatean ez, zeren oraindik etxaiakin eta zeudenean, esan diazu, ja zure gauzak egiten hasi zinela, eta beste estilo batean, ezaki folk, lasaiagoa. Esan diazu ere bai etiketak ez aizkizura atxegin, da... Bueno, ez que ez da, neure burua izer, ez da, hain disko, hain urte asko dizen, eta hain disko desberdinak ataroten, kostatzen gazta etiketa baten sartzi, ez da? Eta hori estilune askotan, askotan, elkarrizketa askotan, gexen bat azkanengoko 10 urtin, ez? Esazte, zu, etzaia, Fior, Governors, de repente, eta, bueno, nila etzaiakeko denporetan, nila baneukan neure disko instrumental bat, beste gaztelupeko hotzakek ataban, eta ja zan beste musika mota bat, ez? Nik beti entzun dut, Susan Vega, musika asko, referentzia asko. Orduan, ez da izan bapateko, derrepenteko gauza bat. Zer behar zenuen kontatu, edo zergaitik atera zitzaizun zure izenpean zenuen proiektu hori, Keu Agirretxearen izena daraman talde edo proiektu honek, zergaitik beste estilo hori, edo zergaitik beste kontatzeko era hori? Zer behar zenuen atera? Lehengoko asinitxanin bakarkako lanak ataten uek morune atan eban disko batzuk. Izena buelta monda eta uek morun atan. Eta ni orain arte konturatu gabe. Gehuazen, lehengoko gehuazen Mexiko eta Kuba bira bat etxen, etzaiakeaz, eta bertan epininetzan, maketa baten grabatan eukan neure musika instrumentala, Juanjo Elordi, zan dokumental bat izkun bira hori grabaten etorri zana. Eta esaztan, hau editan bizu, eta hori, hau behatu gaztelupeko hotzak, disketxe batan, no sé. Eta holan, eta ostra, izena, ez da dize, izeno, hauek, alrebez epiniko txau, izena, eta holan bizkatez, hori, eta holan, eta, klaro, gero bihurtu zen beste gauza baten uek, ze dakate uek modun 3 disko instrumental, eta beste 3 disko abesten, en plan, Jon Gurrutxaga eta Mikel Arakistain. Eta, ja zinitzen beste tratamiento bateko kantak urteten azizin, eta, egiz esan asko pentsa hori izenan gauzi izaten da, beti prisaka gabiz, portadizen, dana harin gain getzen dugu, holan izan zen. Ez da holako errazoi potolo bat. Gero urrengo diskak atea dituzu Keu Agirretxea bezala. Bai. Gero kontatuko nola deskubritu nuen zuru musika, baina urrengo abestiarekin jarraitu behar dugunez, niri gustatuko litzaidake... Parkatu limoi era. Atzoko gaua ez zain nahin. Atzoko gaua eta gaur goxin semia ze pearoten buelti txiringun. Bizikletan. Jarraitzen diozu... Rebufo. Jarraitzen diozu gurpila. Ja ez. Ja ez. Beak itxoin barizun. Maldaren goian, venga, aita. Claro, ja, aita, Osondo. Urrengo abestia, historia bat duenez, abestu aurretik gustatuko litzaidake kontatzea zerren inguruan den. Musanbani. Bueno. Denak oroitzen. Edade bat daukagunak oroitzen dugu momentu hori. Bai, ez da.
Musambani kanti sortu zan, engorote bi zatitxan kontakot. Bat zelan sortu zan, eta besti bera iztoizi erik Musambani, ez da? Neuan ondartzan, lagun bateaz berbetan, aiert, eta gehuazen onarte euretan sartute, eta gehuazen distantzi bat zeuetan, bizkate urria bat. Eta pasasan pertsona bat igerixan. Eta oso txarto igeritxe ban, ez? Eta pasasan eta esan gandun, hostia, Musambani, ez? Urtezkun, amen, Musambani. Eta esan gandun, ostra, igual letra bat egin Musambani buruz, ez da? Eta ziginan, deskubruten zein zan Musambani. Eta, on kontakote Musambani zein zan. Bai. Pasan, Gineako mutil bat, 2000 urtin, Sydneyko Joko Olimpikutan parte hartu ban 100 metro krol, igerian. Estilo librean, bai. Bai, eta bera zan pertsona bat, igeixan zekisen ondo. Bera kontaten dau, azte bat eta azte biharin jaua hoteletako olako igerileku borobietan entrenaten ebilizanela. Eta juntzanara, eta eguazen olako herrialde batzuk etxen dabe, inbitatzen dabe, ez da? Emergentik eta, holane. Eta eguan, olako estadio bat, bete-bete indea, ikusten hori. Eta beraz salto iben beste herrialde bisetakuk, iben nulo, ez? Eta orduan bera bakarrik iban, lasterketi bera bakarrik. Eta kuriosure pilo bat bideoraz, hori ez, juntzan, 50 metro bakar, pisina olimpiko batek, juntzan, baina buelta. Bueltan oso. Emoten ban, hilen gozanela. Ikusten zan, rekorra zegoela 50 segunduren inguruan, eta berak minutu 50 piko egintzula, eta asko goratzen dugu, ez? Azkeneko momentu horiek, baina jende guztia, haupa, eutxi, no seke, eta izan zan hito bat, irabazi gabe, nola markatu zuen joku olimpikoetan, eta hor gelditu dana, gure memorian. Gero horrek ekarri ban, beran, letri ingen duen, gero zer pasasan, ze hor pasasan horrei esker, gero hori bera, gero kanpoa juntzan bizitzea, izan zan, gaur egun bebai, tipo TikTok eta hor mofak etaraz, ez da, genti barrezka, Musambani, ridikulo handizena, egondana, joko olimpikutan, eta hori, baina letri hain zuzen beda, hori eibanin, juntzan beste herrialde batea, eta, klaro, Gineako mandataxa, gero konturatu zin, Ginean ez eguanela igerileku olimpiko bat. Sekulez ez behan neukiko herrixak igerilaxak. Berai esker, hasi zin pizinak etxen, ez? Eta orduan, pizinak etxen hasi zin, buelta iban herrire, entrenatzaile titulukataban, eta gero entrenadore onzan bebai, eta beran ridikulo batek, esan gau, ekarri ban gauza positibo bat, hango gazte guztiai, ez? Horre atxite, ridikuloa egin zuela esaten dutenak, begiratzen dugu gure perspektibarekin, igiregi egiten dakigunen artean, baina norbait ez duena, uste 8 aste lehenago hasi zela hoteletan eta entrenatzen, beraz, ondo igeretzen ezekien bat, eta hori, historian puntu bat jarri duena, eta irabazlea ez dakigun orden. Usten dut urri emotzenela, urriak erre. Bestia. Eta eukine ban, suerti, erdiko zatixe, Joseba Irazokik abestu banela kanta honetan, ze eskatzen man, bera izan bizan, bera ero inorbez, ero Joseba ero inorbez. Iri beltz bateko karriketatik janan nolatera zuen ikusi bitan pentsatu gabe antxe zen hasi
kate balotuta igeri, urre putzu batera eraman zuten, iztan zoil batez eroi bilakatu zen. Ametza bete ostean berri izalantza, nola hartuko zuen bere herrian. Hiri beltz bateko putzu batetik, lau urte orduko zuen ikasi, bitan pentsatu gabe antxe zen hasi, kate balotuta igeri, urre putzu batera eraman zuten, iztan zoil batez eroi bilakatu zen, ametza bete ostean berri izalantza, nola hartuko zuen bere herria. Bueltatzean ikusi zuen ordaina, espazio hutsaren tamaina, bere zain bilagun besterik ez baina, bat aita zen ta bestea ama, eta ezin eutzitan minaren zama, becerrira egin zuen hanka. Ni banoan mendi betirako, agur aita agur ama, gauero hartzen duten mila galdere, eta barruti jaten dute okerrene, non jasoko dute historia liburuek, atali bahal dute eroi galduek, beldur gehien ematen zion galdera, nola bezarkatuko du eriotza, dezerriotzean amari oioka, buru atxean herrian bihotza. Eskerrik asko. Tira, leno zure musika ibilbidearen astapenetaz hitz egin dugu, baina zu ere musika irakasle bat zera. Bai. Ba, noiztik? 2000 urtetik. 2000 urtetik. Bai. Ba, 24 urte ja. Jo. Bizita erdia. Ostras. Sondo. Ba, akitere bai, claro, irakasle izateko titulatua izan barezu, eta hor kontatu zenidan, bai. zure, bueno, titulatzeko modua ere bai, ezoikoa dela, zeren gaur egun musiken eta horrelako claro, bai. Unibertsitateak edo badaude, baina nola izan zen zure bai, ibilbidea? Niri justo atrapastan musiken baino harinaua, bai, lehen musika eskolak, konservatoiuk bihurtu zin musika eskolak, eta hor gelditzu zen utzune bat, eta zeuan titulazinoi bat, adibidez, trikitixan, ero bateria jazz, ero basu elektrikun, bueno, hainbat instrumentutan, gitarra elektriku tartin, eta hor egon zan 3 urtez kurso bat bizana musika modernoku, eta bueno, gero izango zinak musikeneko irakaslik, Patri Goialde, ero Iñaki Salvador, Javi Area, ondala urte batero lagazkune, Eduardo Salvador, bai, hor guazen eurak zin irakaslik, eta Eusko Jaurlaritzak epiniban, hori, eta horrei esker, oseatan eban nik, espezialidadi gitarra elektriko. Eta hortik, hor ja, baneuan, etzaiaken sartu nitxan 83an, eta hori izan bukatu gendun 2002 urtin.
bueno, atrapastan, etzaiakeko askanengoko hortxe fase horretan, 2000 urtin, eta horra zinitxan ja tartekatzen zuzenekotik bakarrik bizi edo zuzenekuk eta musika eskolak. Musikari profesionala izatea gara. Bai, hori da. Zeren, erlazionatzen dut zure elkarrizketa batean entzun duana, ezakin norekin zen, baina zure elkarrizketa batean entzun duena, hemen Xabier Barrenetxea izan genuen saldi berdinarekin. Dala, bazenuen proiektu bat, musikari urrun bizi ziren musikariekin, eta galdetzen zizueten, eta zuek noiz ensaiatzen dezue. Eta esaten zenuten, bueno, bakoitza bere etxean, bai. Ulertzen zen profesionalak eralako, eta gero ensaio konjuntoan edo, pare bat egunetan, ja badaukagoa bestia. Hori da, bai. Seguraski profesionalitateak duen gauza hon bat, zeren besteek edo behar dute afinitate bat edo erlazio bat zuzenean ensaiatu behar dugu jakiteko zer funtzionatzen duen eta zer ez, eta... Bai. Bueno, bai, hori eta, bueno, azkanin urtik bebai, urtik, nahi ero ez nahi, urtik bebai etxitzue hori ez, eta, bueno, proiektu asko desberdinetan egon basa, eta niri pasa hasta, ez da, urtik aztemana kontaten atzea, ez da, 30 piku urte darut, lehenengo kontziertu emon gendunetik, eta barrol desberdinak toka hasta, ez da, jorote gitarra utze, gitarrite kanta, gitar jole bat dinote fior edo governors edo ez, baju joten sartu nitxean, etzaiaken bebai, osea, orduan horrek danak eta urtitan pasaten gatzun movida guztikin, bazkanin bihurtzen za, superviviente bat emorun, eta oitzen za, eroselan lanetxea, ez da? Bueno, erose formatutan aurre ataten gauzak. Eta irakasle zeanetik, ezakizer irakasten dezun akustikoa, elektrikoa? Bixak. Biak? Bai. Usten un bereziak zirela, osea, bereiztuak zirela olako ikasketa batean, ez? Bueno, daz bereiztute gitarra elektriku eta klasiku izango, eta hor erdibidin da gitarra akustiku izango, ez da? Eta nik emoten dut bai akustiku, bai. Bai. Vale, bueno, urrengo abestia, baukazu beste proiektu bat, lehenago esan ez duguna, Kaixa taldea, eta gustatuko litzateke kontatzea norden beste Ixa hori, keuren gati da, eta Ixa Xaberren gatik. Bai, parkatu, Nor da, Xabier? Bueno, 2014an, Xabier Iriondo eta Bixok kaleratu gendun Ontxo Jokoroten kanta, disko bat kaleratu gendun. Eta, bueno, Xabier Iriondo da musikari italiarra, beran aita ondarrutarra zan, eta juntzan 70. hamarkadan Milanea, pelotaxe zan, eta, bueno, han jasio zan, Xabier, eta, bueno, nik gaztetaztik beti eukirot, beti entzun izan dut, Xabier Iriondo, Carmelo Onsemi, Italin olako grupo ezagun baten daela, eta ekoizle bat da, mundu guztin joten da bela, kontzertuk eta hori. Eta 2012an ezagutu inginan, Bixok, eta ja 2014an atara gendun hausek Kaixa disku, ez da. Bera da Guitar Joli After Hours talde bateku, Italin oso famatut izenak, eta baina beran alde esango dugu, beran pasinoi eta beran berezitasune da, berak instrumentuk sortzen dau, euskarazko izenak epintzetza, mai metak, dakarra instrumento poli-poli bat, 10 sokaku, eta da musika experimentala. Bai, musika experimentala, eta bueno, mundu guztien jora, Damo Suzuki, japoniarraz, grabar hau, Paris, estatu batuetan,
Eta Bixok ezagutu ginen, eta bera bi urte zarra guaran baino, nik 50 urteagat. Eta, isebez, Bixok hasi ginen alkarrei holan gauzak bisaltzen, eta ustartu genuen, nik neure kantak etxendotenak, eta beran ikutu holan apurtxu bat experimentala, ez? Segero instrumento hindu batzu be shahi-bahi, bueno, ez da, holan esaten da, shahi-bahi joten dau, eta dakar maimetak instrumento potente hori. Da, holan, da, holako egurrezko bat, eta bertan sintetizador batzu morun eta akar, eta... Izan daiteke hori Kaixa taldea bilatuta interneten agertzen den zenideznekin, berak sortutako instrumentu bat zenik. Hori da. Bale. Hori da. Eta orduan, holan sortu genuen, eta bueno, disko bat kaleratu genuen, maukak kaleratu ban disku, eta egon ginen joten Euskal Herrixan jo genuen, kontzertu batzuk, abendun. Oraindikan lanean jarraitzen duzu? Ongaz grabaten datorren urtin 10 urte betekorau disko horrek, eta ja ongo abustune ongaz grabaten gauza barri batzuk. Zondo. Bueno, aurrengo abestia zuen abestia da, Kaixa taldearena, eta Kirben Uriberen letra? Bai. Kirmenen poema eder bat, da, eta hola dino. Bada beldur bat, abizurik gabe, hartzen gaituela, beldur bat, gure gogoan, pausatzen da, denaz pelusku, dena Baize berdea, ekaitza aldatzur, iragarri egiten, doakabea. Bizitzan gauza batzu onartu egin behar dira, honek ez du batere itxuronik. Bizitzan gauza batzu onartu egin behar dira, ausarta izan behar duzu. Kanta zale derra, nunotea izkantatzen. Txori kantu zale derra, nunotea izkantatzen. Arrien negarra, aizeak darama, zaraitzuko ibarretan barna. Arrien negarra, aizeak darama, zaraitzuko ibarretan barna. Bizitzan gauza batzu onartu egin behar dira, honek ez du batere itxuronik. Bizitzan gauza batzu onartu egin behar dira, ausarta izan behar duzu. Bada beldur bat, abizurik gabe, hartzen gaituela. Bada
beldur bat, abizurik gabe, hartzen gaituela. Eskerrik asko. Zeona. Keu, zu leno gaur okurritu zaidan galdera bat izan da, zu ondarruarra zara, igertzen zaizu. Bai ez, Txustak bai, ulertu. Txustak esan duen bezala, mendebaldeko euskara egiten duzu. Eta aldiz abestietan, ez duzu euskara hori erabiltzen. Ez. Eta kuriositatea sortzen zait, arrazoian edo... Bai, bueno, igual arrazoi bakarra estetikure. Nire abestixetan ezinik ondarrutarrezkan da. Da estetika, osea, estetiku ezosta erakartzen ixe. Eta ondarrutarrez hitz eitzen dut, ze beste erabatea berbatxe marot emoten dut, Albaceteko euskaldun barri bat naela, neure respeto guztiaz Albaceteko herrixai, ez? Orduan... Igual fonetika jokuengatik da, edo horrelako zerbait? Bai. Bai, ez dut konektaten hitzakin eta ez dutzat sentidu hartzen holan abestiei. Hobeto sentiutena abesten... Batuan. Bai. Eta, ja, euskeraz ari gerala, zu nola somatzen duzu euskera musika munduan? Zelan sumatzen dut? Bueno, euskeraz abesten duenok, jarraitzen dugu euskeraz abesten, eta ez da, gaur egun erramintxatak hau, nik usten dut, sekule baino garai horretiz ez, informatikiaz eta indizen aurrerapen guztikin, gure musiki, gure hizkuntzi ez bakarrik musikan, pelikula baten, film baten, zabaltzeko, ez da? Nik apostu argiakat, nik euskeraz abesten dutela espara olako kolaboradore neure, adibidez, Jairo Zabalaz de Pedroko kantantiaz hori jasan neure asko miresten duten musikari bat da. Eta berak espaban abesten, segurazki euskeraz engoneban kanta guzti, baina ilusino etxestan beraz kolaboratia esken baten, ez da? Baina ez da, nik usten dut euskeraz abesten duenok, euskeraz jarraitzuko bela, hori nahi du pentsa, euskeraz jarraitzuko bela abesten. Eta diskuk euskeraz ataten eta geure hizkuntziaz aurre etxen. Oraintxe goratuet, leno mendebaleko euskararen inguruan hitz egiten, baduzula abesti bat, Kaixa taldean amak injako jertxiek, Bai. Hori bai dela... Bai, hori bai. Bizkaieraz egin. Bai, hori bai. Bai, hori Kirmenek indako letra bat. Eta bai, amaken jako jertzak, ez? Bai, amaken jako jertzak, normaline hori letri du, kalin hasigazenok eta oso letra politxera, oso letra politxera. Eta, amaken jako jertza, gu beti oitxugazelako amake izku jertzak eta konexinoian diseaka borreaz, bai, letra politxera, bai.
Kirmen Uribe esan duzu, bueno, gaurko abestietan Mikel Etxaburu, Aier Goena, Nerea ere bai, Arria ere bai, bere letrak erabiltzen dituzu, idazleen letrak eta bar, nola da elkarlan hori? No, ez dakit, idatzitik dagoen poema bat musikatzen duzun, edo beraiekin elkarlanean esate duzu, pira, nahi nuke horrelako zerbaitekin, eta beraiek, nola, da lan hori? Bueno, normalin izaten da, era askota egin douz kantak, baina ezkezta izaten poema batek ezpakarre metrika bat, musika eixe danak badaki ez dela erreza hori metrika baten barrun sartzi, ez da? Eta orduan poema askorek ez dakarre, tekstu askorek ez dakarre metrika bat, perfecto zuk asmazun kantintzako. Orduan, hor ez da izaten erreza hori, gero beste aukera bat da, nik sarri erabiltzen dutena bai, kanti sortzen dut, melodi batzukin, doinu batzukin, eta gai batei buruz, bero dokumental bat ikusiro, bero liburu bat, inspirazio nahi dugu gai bateatxik berbain, adosten dugu hori dana, eta bera idazlik, akoplaten da, esango dugu, bizkate horra neurri horretara. Bai, niri hori etxen gazta erosuen. Urrengo abestia nola izan zen? Urrengo kure? Inorezen herria. Inorezen herria. Bai, hau lan izan zen. Zuk musika lehenengo sortu, eta idazleari pasa esaten gai honen inguruan. Bai, irakurri neban liburu bat, aldizkari eta podcast bateko horina, bazkidina, 5W, eta hor da ze... Ez que dia oso handiak, oik. Bai. Dia azkenean kazetaritzan dauden 5 galderak, ingelesez W hasten dianak, eta premio batzu jaso dituztenak, eta 5W gazteleraz, bai. Hori da. Bai. Hor daz, Xabier Aldekoa, Mikel Aiestaran, eta, beste diseinatzaile, grafikuk, eta barkatu, eta hor liburu bat irakurri neban, Ozeano Afrika, Xabier Aldekoa kaseta katalana, eta hor agertzen zan, justo, el país de las nadie, deitzen zan, Sudan, hegoalden, Sudanen, kanpamento batzutan, zelan emakumik juten dizen taldetan, uran bile edo janaixan bile, edo ze gizonak ez dia ausartzen, ez? Ze gobernuko militarrak, bortxatu, hor, desastre bat. Eta justo hori kapitulu oso gogorra da, ze egoten da 100 piku militarrek 35 emakume bortxatzen dabe, eta 50 metroa da kasko urdinan base baten morun esango, kanpamentu bat, Somaliakuk, eta ez dabe etxen ixe, eskuta etxen di, ezta? Eta oso, liburu horre genti, hori, kasetari horrek ordaz, osea, da, eurak bizitzen dabena da kontaten hor liburu. Eta hori irakurri gendun, Nereak eta Bixok, eta da esan gendun, ostra, honeke merezirau, ez daipe, kanta bat, edo. Eta sortu zen Inorezen herria. Aurrera? Tono bat bajakot, bai, zeuen permisuaz. Zeia, ia ikusten dut, Gaina, erdipari nolako falsete batzutaz, nio, ostras. Balen metala edo urrezko bazala, olio beltzala tristura hiluna, isilik egotea, diruaren zarata, isilik egotea, baliotzua da, galaz
Kalazniko fa edo eguzki horia, kasko azula ala koloren niria. Zer da baliotzua, zure ego aldean, zer da baliotzua, zaidazu zudan. Ederrak dira nire hankak, ondarretan, sandalietan, indarrez ireki zituzten, ta orain naiz inorezan. Negozio hotza edo bihotz beroa, artile biguna ala koltan gogorra, isilik egotea, diruaren zarata, isilik egotea, baliotzua da. Eguzkia begiratzean, egin ninduen beltzaran, munduaren indiferentzia bilakatu inorezan. Begiran azazu, zalatu ezazu, oiu egin du. Desertuan berbekadina balio dut, putzuarean, desertuetan oasian. Ez nauzu ikusten, ez naiz ezen ni naiz inorez. Eguzkiak begiratzean, egin ninduen beltzaran, munduaren indiferentziak bilakatu inorezan. Begiran azazu, zalatu ezazu, oiu egin du. Desertuan berbekadina balio dut balen metala, urrezko azala, olio beltza, tristura iluna, kalazniko fa, koloren niria, kasko azula, eguzki horia. Eskerrik asko. A ber, nola, itzultzen geran orain ambiente alai batetara. Bai, ez? Gaulako letrekin eta. Ja. Baina, bueno, egia da, konturatu naizela, zure letrak gauza iluna kontatzen badituzte ere, zure musika nahiko positibo somatzen dudala. Bai, bueno. Normalean, eta gero, bueno, kontatu nizun, eta jendari kontatuko jot, ez dakit interesatuko zaion, baina zure musika pandemia garaian deskubritu nun, gainan gu etxe batetara mudatu berri, oraindikan gauza kajatan gehan euskala, eta gainan telebista utzi zitzaigun. Orduan, pasa genitun bilabete edo musika asko entzuten. Eta bai daukara sentsazioa lehioa ireki, eta lehiotik ikusten duguna mendi bat da, eta garaiaietan eguraldi ona egiten zuelaren sentsazioa dut. Oroitzapen hori. Eta erlazionatzen dut zure musika paisai horrekin eta eguraldi onarek. Gatu gaur, Gaur ere bai, horregatik hainbeste jende etorri zaigu gaur. Hondartzaren kompetizioa, baina bueno.
Baina bai, ez dakit, nola... Ez dakit, zu berdin transmititzen duzun edo baukazun joera hori, musika alaitasunetik edo egitearena, edo niri horrela iristen zaidan, ez dakit? Ba, egiz izaten batzut, neupe ez da izelan etxen duten, saiatzen az, ba, momentuku eta bueno, ba, mugikorrin dakate grabata pilo bat gauza, ondan otak hau beti eskun. Zer, grabatzen duena, pa. Buf, bai. Hau txakin grabatzen duena. Hor, dakat, bete dakat. Bai, denpora guztina, ero txistu joten, ero tarareaten, eta bai, eta orduan, ba, bueno, hortik sortzen danetik, ba, horrek erutestan lekoa, bai. Kontu ze, musikari bati entzun nion, kriston puta izango litzatekela mugikorra galtzea. Bai, ez. Audio guztioi galtzen baituzu, sartu interneten. Bai, ez, da, egixera, ez, askotan, bueno, hau usten dut, ba, sortzen daben edo zeinei pasakoakola, ez. Igual torten gatzu melodi bat, ero zeo zer joten za, eta ostra, konektaten za, ez da, bueno, niri bentsat holan pasaten gazta. Zeo zer joten dut, konektatena, eta esparot grabaten. Eta jazte mana, erropak ez da, etxeko gauzak etxen, horrek ez da buelta etxen, niri bentsat hori bardine ez gazta, orduan beti saiatzen az grabaten. Gero eskure eukitzeko eta aldotenik eta urrien eoteko. Bai. Eta ni leheno pandemia esan dut, ez dakit, bueno, ja galdera zarkitua da, baina zu pandemia nola rapatu zintuen inspiratuta, edo oso utxik, edo... Ja astute, bai, pandemian... Ze suertea. Bai, ez, benetan, bai. Ja astute, bai, ba, pandemian, ba, bueno, ba, danoi atrapaskun morun, nik, bueno, seme alaba biakat, eta bueno, improvisaten gauzak, eta engaztan, gogorrena engaztan, telelana. Claro. Hori izan zan, nitzako hori izan zan... Batez ere musikari batentzako. Bai, hori izan zan gogorra. Bai, ze, bueno, klase guztik online emoten genuen. Eta, karo, gu ez gaz, igual on preparaua ongo ginean, ez da? Soinu tarjeta bat, ez da? Karo, horretako beste pertsoni bebai, beste aldindana, egon birde, preste egon birde bebai. Eta, karo, ez WhatsApp, retardo... Claro. Ni incluso aianaz afinatea gitarra bat distantzia. A ber, altz, soramen bat. Yeah. Soramena. Eta aurrak aipatu dituzu, beraiek ere bai musika gustatzen zaie, egiten dute zerbait? Behatu, pandemiziaz, nire alabitakar 16 urte, eta hasi zan piano nebilen, 5 urte iban ela usten dut, 5 urte piano iban, eta bueno, eguan konektata, pianun, oso ondo, dinot oso ondo disfrutaten, eta gusto, instrumentuaz gusto da onbirde, pertsonieta. Eta bueno, ja ziginan juten ez da, noa, bueno, aparte de ondarrun, beste leko batzuta, eta aia zan pandemizi, eta aldatu hitzan, bai, aldatu hitzan, eta, bueno, pandemizik aldatu hitzan txipe, eta ja pianu, bueno, hor eukiban olako mosketa bat eukiban hor, eta gero bajure pasazan, aldatzearen, bajo elektrikuaz, gero eiban taldetxu bat eiben, Usurbil eta Lasarteko lagun batzukin. Nola izen hau taldea? Eiben zuen hautza. Aritzarregin alaba. Apuntatuko dugu. Ez, bueno, baina eiben egon zin gereatu ginean, ensaio guztik Usurbilen zin, eta bueno, ja batxillerrin, eta bueno, komplikaten, eta eiben kantatxu batzuk eta hori, kontzertu bat emon ben, Usurbilen bertan, bai, eta gero arrizkeo, ez. Eta semi txirrindula urte ez da,
Ezin dugu denetarik. But banaert eta listo, venga. But. Gaur gainean opari bat egin dizute. Jode, aluzinan gora hau. Pinoten, bai, lagun bat etorrire, eta Pinoten botegin bat ezazta, Pinoten ara, deitxutzat eta aian zeutzakoak ate Pinoten botegine, Gaina esan dizu. Ondana boteginera, dana bidon, botegin. Gaina esan dizu ez garbitu, zeren hor bauka beren taldearen marka bat, eta bar, eta... Bueno, bai, garbitxuen got, por sekaso, hor barrune... Hor barrune ez da izan. Ura zaparte zerbait dagoen. Baina, bueno, kontatu digute alako kuriositate bat, botiginen inguruan nola beren taldeek eta jartzen dioten marka bat beraiena dela ziurtatzeko. Numero bat erosan dago, ez da, bai. Eta, bueno, mutilai erosinetzan bajo elektriko bat holan motz txikixauak egoten di, pertsona txikixantzako egoten diz, bajuk eta gitarrak, tamaino desberdinak, erosinetzan eta musika asko entzuten dago, gure mutilak, 11 urteak, pilo bat, baina, keba, a ver, laganetzan hor, ezin zu obliga, lagate zu hor, por si, a ver, ahí a fundi, aunque sea, kremaieri bajaten da, keba, kremaieri bez. Eta eixo ez. Atzanin neuke bizikletiro, sí. Bueno, 50 urte, eta esan dezu 11. 11, bai. 11, bueno, jarraitu jozu. 2 urtetan ja... Ja, listo. Hala ere, zure gitarra ere bai txikiagoa dela. Bai, hau txikixagoena. Oso polita, hori bai. Politxera. Argazkietan eta gure kartela ikusi balin badezue. Bai, zeratik dauka kaoba kolore bat, oso polita. Gauzire nik dakate, berez nik gitarra elektriku jorot. 2000 eta maike urte arte, nik ez dut eukisekule gitarra akustiko bat. Espainolan bat, txin, baina beste guzti elektrik. Baina, hasi nitxan eta guztaztan da erosine ban gitarra bat, esango tamaino normala. Eta, hasi ginen nire kontzertuk eta joten, esaten egunen baten sokiero apurtzen marot, movida bat soki aldatzen azti akustika batek kontzerto baten. Esan, beste gitarratxu bat hartuko tolan en plan, ez, como hortxekutxeko eta junitxan eden da, eta esaztan, batu hau xe gitarrit, esan zen, hau, txikixe ez? Eta esaztan, einolan da. Egiz esan, Dakar sistema bat, honek, emoten dago komerziala nala, Taylorreko komerziala. Ez baina, Dakarre hause tripa dauka. Tripi morun daka. Kanporaka dauka. Bai. Eta emotetza, egiz esan, parkatu. Dakar gauza bat gozu etxetzana, eta ja besti atzo adibidez eskoriatzen horreaz joan eman bestiaz, baina honeaz komodo txengazta. Honea gitarra ona ekarri dezu. Oso polita, esan dizu, gainean pastilla jarri omen zanion zuk, eta... Epininetzan hause pastilli, bai. Gu normalin gitar jole bat beti bizkat flipaure, gauzat izan morun. Gitar joli ez egixera, taldeko bizkat, bai. Eta, beti gabize pastillak eta nik izta ize, eta, niri guztaren gaztan artista batek hola goxe pastilli biltzen dago, eta, venga, ni atzetik. Horratzen daukagunak ezakitzen gitarra duzkan, pedalak egiten ditu ere, bai. Ostra. Oso. No bez, zelako, ez, frikisa, nahi neban esan flipau, bai, friki. Flipau. Eta urrengo abestira pasa aurretik, eta erlazionatuta dago, jakin nahi nuke zer izan behar duen abesti batek bertsionatu ahal izateko. Zuretzako, noski. Nik ez dute oso makalanaz bersinoi joten, De Polisen bersinoi bat gitarriaz joneik, eta talde bat etxe maro bersinoi joneik, gitarri pioa bersinoi. Baina kanta ez
Ixan birde, neure terrenure, osea, ero artista horreaz konexinoi batakat, artistiku esango, ikusten dut beran musikan ainki sartu neikela apurtxu bat, ezin neik edose kanta, Josun ez da ize, osea, ni baskai baten gitarri hartute, tokate, ke ba, ezin neik ez naholako gitar jole bat ez da, konektan birdot kantiaz eta bai, sinistuen birdoten neure buru hori kanti joten. Bueno, haberse transmititzen diguzun, edo zer duen sorkunen heldu nazazu abestiak. Hori da, bai. Isiltasuna milaka aurpegi iluntasuna mila begi izkutatuta bizi izan zara zura arazoa zu zara beldu nazazu zure alboan nagoela zure alboan nagoela. Isiltasuna milaka aurpegi iluntasuna mila begi izkutatuta bizi izan zara zure alabondondoa beldu nazazu zure ondoan beldu nazazu alboan beldu nazazu zure alboan beldu nazazu zure alboan Ze oraitzapenak. Bai ez. Piko urteko oraitzapen horiek. Inspirazioaren bila jungo gara orain. Bai. Eta gustatuko litzaidake zuk zer egiten duzun batzutan inspirazioa bilatzen duzun iristeko esperantza duzun eta orduan iristen zaizunean lan egiten duzun horretan baduzu ariketarik paseatzera atera edo horrelako zorri. Ke ba. Zu, etortzen zaizunean. Bai, gitxien espero dutenin, etorten da, idean bat,
Eta, bueno, azkan urtitan, neure diskutan esango, neure kantetan, doinu batea zetorten da, lehen esan duten morun, txistu joten, ero tarareaten, eta gero horrei jutenaz, harmonia ero akorde batzuk sartzen, eta hori. Guztiz kontrakurez, adibidez, aurreko talditan, lehen esan duen talditan egona zenak, igual zan gexaua, riff bat, ero, zati bat, ez da, gitarrako zati bat. Horrek niri ezosta funtzionaten neutzako. Osea, niri funtzionat ez da neure kantantzako doinu bat, doinu hori jantzi, eta, bueno, ja jazten duten doinu hori, apur bat ja egituri, abestixan egituri ikusten dut, gitxi gora bera, eta ja gero jutenaz ikusten, hemen adibidez gogoratzena, kanta bat sortu nebanin, gau ezer dio, zure burkoan, oioka, rola aldatuen, garai hontan, honetan, bueno, gauza, honek gauzak, gero etorri zin. Adibidez, lehen doinu tatapa, eta gero ja, kanta bat ikusten duten aurrin, ja gero ja riff, apaindu egiten duzu. Bai. Daukazu base bat. Bai. Zeren, karo, solo hoietan, edo, gitarra bakarraz jotzen denean, baina, zati hoietan, ematen du gitarrak sustituitzen duela zure ahotsa. Bai. Da, abesten du ahotsak. Ez da reza gitarran, nik usten dut, eta hau pasagaztan, nik beti jorot, gitarra elektriku, hori, ritmiko, solista, gero joten duten inbe bai, ni etxenaz, neure buruai lagundu, ez da, gitarra laguntzai, ez, neure ahotzai lagundu. Baina adibidez, ekarri roten hori, improfono disku, 2017an graban eban disko hori eta liburu kaleratu gendune. Hor sartu nitxan mundu baten nitzako barrixe. Zan, zelan esango, dana baten. Osea, akompaina, melodia, ritmo, eta hori nitzako ez da erraza. Beste bat oitxute ongora horre gauzak etxen, baina nitzako deskubrimientu bat izan zen, eta, ostra, izerdi asko hori, disko hori grabaten, izerdi pilo bat botan eban, bai. Ona etorri den norbaitek zorte izango du etxera ale bat eramateko, gero ikusiko gero zozketa bat egingo duguta, baina, badago galdera bat, normalen esaten dana letrak edo musikalena, golenu erantzun duzu, batzuetan musika batekin, melodia batekin eskatzen diezula beste idazle batzuei letra iteko, eta beste batzutan alderantziz poema bat ikusten duzu, eta hori musikatzen saiatzen zedala. Baina zu eta biok, egin genuen alako solasaldi bat, telefonoz, pixka jakiteko zure inguruan zer galdetu eta bar, eta proposamen arraro bat egin zenean, hemen inoiz egin ez dena, zortekoa zuek. Zer esan zenian, a ber. Zein da... Nervioso ese pinin, idiona, hostia. Ja, lamparoi, ostra, ja pixa fusionan gori ja, bat besti, bum. Esan zenian, beti dago galdera bat egiten diatena, zein da zure sorkuntza prozesuak. Bai. Eta esan zenian, igual zuzenean erakutsi dezakegu. Bai. Sekulo ez dutein, baina, ja, gaur, bai. Bai, gauzire, berbaz ez da errezabe bai esplikati, ez da? Ze kanta guztixetan formula bardine zileike erabili. Kanta batzuk urtetetzu, da beste batzuk dakazu hor, higitan igual, enkaskilata, dakazu igual estrofa eder bat,
eta, ostra, ezin zazu atrapa bigarren zati bat, ezta? Eta hor da, hori estrofi hortxe, dentzute zute, ze marabila erau, baina, ez du aurrea. Eta hon pasa hasta, eskuartin kanta bateaz nabil. Bukatu eta ez dagoena? Ez da, zue konturatuko zase, ez da dela bukatute. Eta bueno, nabil ondion, kozinaten, hause kanti, espero urtia matxu baino harinagoa ero, on tarteka jutenaz grabateen kantak, nitzako oso erosu dalako, ez da? On ez nahi ikuste, ez dakat energia bat, on disko bat graba, promo, defendi hori zuzenin, ez da ize, on beste naxerot, tranquila hartu, urte askori, promozio asko indot, buelta asko mondot, eta on egiz izan, bizkata akomodatan, baina ez, eta, guztua nabil, kanta batzuken, Vale. Orduan antioju jantzikot, ez? Bai. Zere, a ber, hasiko gea esplikatzen, hor idatzita duzkazu letra batzuk, tonerra, Nerea Arrionenak dienak, ez? Bai. Eta saiatuko zera hori musikatzen, edo baukazu... Ez, olako arriesea iken eman peako. Vale, baukazu intuizio bat. Akorde batzuk ordaz. Igual kolako hasta akorden bat, ero beste bat, baina, espero zuek, hau dana onartzi. Ni argi utzi behar dut, berak proposatu zidala hau, eta ni esan niola, vale. Azken finean... gaina parkatu, izenburu de kaltea alde. Eta egizera nereak idazten dau era berezi batakar, eta asko konektaten dut, nere harrien. Eta kaltea alde, ez da, behatu musan bani, ez? Dinote, askotan horrek etxetzu fuertiagoa, ez da, askotan txarto pasatezu gauza batzuk okerreta etorten gatzu, eta baina gero igual hori kalti aldeakora. Igual... Kalte batzuk indartu egiten zaituztetela, eta... Hori da, konzeptu hori izango zen. Nola ezakian zer gertatuko den hemendik aurrera? Utziko izuz zuri... Ja egune azigaz, oker, ja tonerra estabil, no seke, ez? Bai, ez? Gauza bat inprimatu behar genuen bainik eta baizuk, eta ez batak ez besteak ez genuen impresorarik. Orduan nik hauen gorot, como ariketa bat izango da, Samol. Ez inok ez esperoteko, a ber, ze temarun jotea. Ez, gainean, badakigu zein den titulua, eta hemendikan abenduan edo, ateatzen dezunean beste abesti hau, ikusi ezakegu ze ezberdintasuna dauzkan. Buf! Espero dugu baten bat izatea. Edo batean, aizu, pasa marrumako akustiko hori... Vale. Esan birdot, bateri jole batea zehona zela. Eta laster usten dut ensaioten hasikoa zela. Bai, egituri eta gezien bat ikusteko. Eta gero ja jungoaz egonaz bebai teknikari batzukin, grabateko baterixak leko baten eta beste gauza batzuk. Nik usten dut, ni gaur hau etxea banu, ondo geratuko erala, bestela namen fregaun ez nitxan sartuko. Vale. Hautespen naturalaren berezko gerlaria zein den ezaidazu, Darwin ezaidazu, kaltea alde jarri duen espeziea zein den ezaidazu, Darwin ezaidazu, garai ezin bilakatu zintuena. Eskuan libre izan nahi zituen apurtzeko jarri zioten katea.
Eskuan libre izan nahi zituen sortzeko mundua bere neurrira. Bizitza ta gizakiaren arteko kate begia. Zinden ezaidazu, Darwin ezaidazu, flotatzen ateratzen den glaziarra zarela. Zinden ezaidazu, Darwin ezaidazu, zeren truke aldatzen den biziraupena. Eskuan libre izan nahi zituen apurtzeko jarri zioten katea. Eskuan libre izan nahi zituen sortzeko mundua bere neurrira. Eskuan libre izan nahi zituen apurtzeko jarri zioten katea. Eskuan libre izan nahi zituen sortzeko mundua bere neurrira. Eskuan libre izan nahi zituen apurtzeko jarri zioten katea. Eskuan libre izan nahi zituen sortzeko mundua bere neurrira. Bueno. Ni uste ensaiatuta etorri dela, Hombre. Bai, bakarrik ondion ez dakatela barneratute eta idea batzuk badakau, nun jun bateixi, nun ez, instrumentazio, nire burun entzuten kanti beste era batea, ez da, on akustikun holan da, eta beste era batea entzuten doni kanti, eta, bueno, espero urreratzi neure burundan idea horretara. Ba, oso ondo, azkeneko abestiaren atarian gaude, baina azkeneko blokean egiten dugu alako zozketa bat. Txusta edari bila jundara, ekarriko dezue peroloa favorez. Hori da. Gerturatu berari favorez. Hori. Eta atera zenbaki pare bat. Zuek atera zuen sarrerak. Zuen sarreretan agertzen da zenbakia, eta mesedez atera, eta... Bi, ez da? Bai, pare bat, bai. Beta horreku gantzi biro, barriro. Oso txikia dira zenbakia. Jo, Zuek atera, Esan gorot, lehen goku. Emeretzi. Emeretzi eta... Emeretzi eta berrogei. Ikusten da, hemen kriston jende pila. Biak egitan? Benetan? Bueno, hemen ze trampota egitan. Ze ondo. Bueno, gerturatu beharko dugu. Amen, Eta... lehenengo aurkezpenak, zure izena, ama? Laguntzane. Bueno, galdera bat egin behar diozue gaurko artistari, beraz, zer galdetu nahi duzu, zer esagutu nahi duzu beraren inguruan? Ez dakit baino, niri oso zaila iruditzen zait hori,
ahotsarekin eta musikarekin zerbait melodia ona atera eta zerbait ona ahotsatik atera eta oso zaila iruditzen zait. Eta nik uste dut ausarta zeate, mundu hontan hola segitu zen eta iruditzen zait gogorra dela zuentzako. Hasieran, lehen esan duten morun, saiatzen gaz benetan konektaten dauen gauz, ni neu bentsat, benetan konektaten duten kantak joten, defendiuten, ze pasagazta bebai urtitan neure kanta batzuk, ezinik ez da, zartzaru txartu erun daue kantik ero, da pasagazta, igual hitzak atxik bebai, igual ez dut konektaten ja, baina ez gai bat konkretu, sino ez dut konektaten. Da beste pertsona bateaz konekta ero ez konekta, ez da? Bardin, kantakin bardin. Eta gero hori komentasune, ez da erreza, ausartana, ez da erreza, ez? Azkan baten zeure azaleratzen, zeure proposamen bat, eta hori defendiu izu, eta da ze aspektu asko, prozesu asko enbidizenak, sortu, graba, jun, promo, lehen komentaroen gauza guztik, eta ni ja aiana, ondion ez na, laroi urteko gizon bat, baina ja aiana adin batea, benetan betetezten gauzak horren bilen abil, musikan bebai, ez da? Lehen danai baietz esaten gentzan, dan hartzen genuen, galtzen genuen pilo bat gauza, nik gogundakat, etzaiakeaz, eta beste talde batzuk, holan, gobernoz eta, urtin, ez da, asteburu bapez, librabez, nahi dan beste kontzertu zin, eta gaur egun hori ezingo neuke nire bizitzan ez da sartzen hori, ez da? Gaur egun naxaro nik maneja gauzak tranquil eta Familiak ere bai tiratzen duela. Bai, eta familia, askotan elkarrizketak beste musikari batzuei eta etxetzen nien, eta ikusten dut, eta bai, ume txikixatakat, eta igual. Baina ez da, hor nahi zulakoan. Zeure, ez da, hau pasa, ez da. Ez, da, nik nire buru, ez da nahi hon bira baten ikusi, ez da, gogundak atontxe nire osaba bat, 33 urteko osaba bat hil zan, neure amanan hasi izan, osaba Fran, eta berane hor, enterru geunkan egunin, korrikan junitxan tzaiaken kontzertu bat iparraldin jotea, ez da? Kanbon edo Asparnen edo. Ero pilo bat gauza lagatezu, kanputik emoten dago igual ez da izer, baina gero hor barruntza zenin, gauza asko galtzen diz bebai, gauza personal asko galtzen diz bebai, eta orduan, venga, semillas txirrindu, tal, gero marruma, planazo. Eta gu eskertu da, kaizu. Bai, ni bai. Eta, ontzat emango dugu, ez du galderarik egin, baina hemen engantxa duzkau. Eta zure izena? Pilar. Pilar. ¿Qué te gustaría conocer de él? Pues me gustaría conocer la música con la que comenzaste. Sí, pues mira, pues los boleros de mi ama, la ópera de mi padre, sí, autores mexicanos que escucha mi madre, que aún sigue escuchando, y era fanática de Paco de Lucía. Sí. Y sí, la última vez el año antes de morir él, vino a Gasteiz y fui con mi ama a ver Paco de Lucía. Sí, era fanática.
Sí, muy bueno. Con Chick Corea, tocó con Chick Corea. Ajá. Fue en Gasteiz. Espectacular. Sí, al de un año, joder. Sí, al de un año murió. Sí. ¿Tú tienes algún guitarrista en la familia? No. Bueno, nosotros tenemos uno. Vale. Gauza da, hemen dauzkagula bi diska, bata Improfono. Kriston liburu batekin datorrena. Bueno, pixkat abesti guztiak zeatan, nola da? Transkribuin eman. 2017an, disko hori kaleratu nuen. Es un disco instrumental y, pues, nada, mis dioptrías vienen de hacer el libro ese porque me dejé la vista ahí. Eta gu, bueno, amak entzungo du diska hau, segurazki hau paretuko diogu gu daukagulako lehengusu bat gitarrista dana eta bar. Postenaz. Eta zuri, Caixa, un proyecto que tiene con un italiano descendientes vascos. Hori da. Zuei. Muy berezi. Eskerrik asko zuei. Eta, bueno, eskerrik asko. Galdera horiengatik. Eta, bueno, bukatzen joango gara, baina lehenago imaginatu dezagun podcast hau ikusten duela zu ezagutzen ez zaituen bat eta esaten duela, wow, ze musika. Gehiago entzun nahi dut, Keu Agirretxearen inguruan. Zure sare sozialak, non entzun zure musika, saldu pixkat. Gaur egun, sare sozialak kaltzadoraz sartuzkudan oi horregoti eta, horgaz, sare sozial ezagunenak, Instagram eta Facebook eta... Denetan Keu Agirretxea? Bai. Aunque, dakat egiz esateko, dakat bat bakarrik amen eta beste guzti dakat vinkulata, beste lan, ez to soportaten, dakat bat eta jazta, vinkulata. Eta, nire musiki, Bandcamp, Bandcampen dakat, nik usten dut, neure ibilbide, bakarkako musika guzti, Bandcampen dakat, eta gero, gaur egun, digitalki altzatezunin musiki, papillo bat plataforma desberdinea altzat, YouTube, Spotify, eta horbe badaz, eta, hor, eta zuzenetan merchandisine edo dana dala. Gaur ekarri dezu merchanik? Bai. Vale. Zuek horratzean zaudetenak, ezin izango dezu erosi, baina adibidez, gomendatu nahi dizuet, gustatzen balin bat zaizue, emetikan pasatzen den musikariren bat, ondo legoke ordaintzea sostengatzeko beraiek egiten duten musika. Besterik gabe eskerrak eman nahi dizukizuet, bai podcastaren bestaldean zaudetenak, bai honera etorri zeatenak, gure bai bauzkagu gure sare sozialak, baina ja ez ditugu esan behar, pasa marrumakulturalak.eusetik eta hor dauzkazue guztiak, ja ez dugu esan behar, ez Spotify, ez iVoox, ez ezer. Eta gainean, webgune horretan dauzkazue denak entzungai eta ikusgai. Besterik gabe eskerrik asko, azkeneko hitzak gonbidatuari utziko dizkiot, eta beste bat arte, urrengo hilabetean bueltan gaude. Eskerrik asko, Keu. Eskerrik asko, gusto honaz. Aztu egintzait. Horratzean txusta daukagu, soinu teknikari lanetan, mesedez txalo bero bat. Ia, aztu egiten zait. Zen, gero hau dena grabaketa hau bere etxera dijoa, eta berak editatzen du, 10 ordu pasatzen ditu, dena afinatzen eta... Eta bero dago, tabernan, ezingo ditu txaloak entzun, beraz oso altu eman mesedez favorezarren. Haupa, bero, bakit hau entzundu dezula, eta, ni makoki naiz, gaur izlari lanetan, bideoa editatuko duena, kartela egin duena, hori dena. Eskerrik asko, Keu, zuei, eskerrik asko, eta azkeneko hitzak zuri utziko dizkizut, agurra eta hori hori. Placer bat izan da, eta, komentan etzun neure fuerti, ez dela beti beste talditan, eta bizkat delega izan dutela, hori... elkarrizketak eta rollo guzti, promo eta beste batzuk. Frontmana izatea. Beste
beste gauza batzutan erosuago gotena zelako sortzen, estudioan, eta bueno, ez? Baina gusto honaz, eta, bueno, etxin morun egon gaz, eta placer bat izan da. Barai idatzizta zuenela denporire, ez da, lehenengoko bidar jarri ginean kontaktun, baina ez da, garai raro batero izango zen. Bariteke bai zeren COVID garaian hemen suspenditu behar izan genituen akustiko batzuk, eta gehienetan atzeratu egin ditugu, eta berreskuratu beste hilabete batzutan, bueno, gusto honaz, eta iso ez, placer bat izan da. Gustazo bat, guretzako. Eskerrik asko. Idazten didazunean ezaztu elbidea ondo jartzen irakurtzen dudanean naukaten zuloaren zenbaki aztu dezada zenbakia nik ere badudan la herri bat funtzionaria konturatu dadin bera dela mengoa den bakarra bera dela mengoa den bakarra idazten didazunean ezaztu elbidea ondo jartzen irakurtzen dudanean naukaten zuloaren zenbaki aztu dezada zenbakia nik ere badudan la herri bat funtzionaria konturatu dadin bera dela mengoa den bakarra bera dela mengoa den bakarra Eskerrik asko. Eskerrik asko. Marruma kulturalak.